ze itogarria den Donostia, ez zaizu pasatzen? Nik, hola, 3 hilabete jarraian hemen pasatzen dituanean olako tristura bat sartzen zaigu barrun, nik zerbait gehiago behar dut. Barna sartu, gauza berriak ikusi. 3-4 urte gutxienez beste nonbait pasatu arte ez duzu zure burua ezagutzen, hori horrela da. Oain, tabakalerarekin, bueno, vale, it's something. Zinemaldia ere bai, paso. Bestela, zer daude Donostin? Elektrotxaranga, pintxopote, bertsoa afaria, tortilla, txapelketa. Amsterdamen posgradu egin nuen, eta hor bai. Pixukide bat zen Siriako DJ bat. Bestea zen Melurneko artista bat. Arrautzaka jakin performantzak egiten zituen. Benetan, Inspiragarria. Kuadrillakoak Pirinotara doaz abuztuan. Berriro mendira, herritartera, tio. Que les den. Ni Leipzigera noa Madrideko lagun batekin. Leipzig is the new Berlin. Koban. Zer da hori?